Eta urtin bidikero nire izan bideikie. Bai. Gero, aditamendu gehi bat, asfaltate gero, hori urtin bidikero garritzen nun bide eskila garritzen da gure pasu. Eta hori nok emoten eban abizu hori edo zelan egiten zan, zelan antolatuten zan taldea? Osokoa. Eta askapai egiten abizetan, basak, itxakarretik inbida, inbida, oso zer egunien. Zertu bateko frontoi egin lasi bota baina. Frontoi bezeuek egin zen duen? Zuko getik iban. Eskubi erruzin zuko getik iban. Bai. Eta materialak eta kasureko? Azken, badatu, iba esan azken debutazio bagoan. Debutazioa. Azkenin, mataizelak eta kami jasku nagoz. Kami zeu dudatikoa eta izan dago bide provinzial bat, pero anistokera kami zen genial. Bueno, lehen ez arata ez beste inora, ez da, biderik eta esan egongo dara, egongo esan basaz beterik eta... Gara zi izaten zara. Zeu ere bidei bat izan, porzeltxera nengo gamintzako da ifuera, kamiotik baina 1 metro gozoa basaren zero biderik. Zarte publizidad zero astua, zero da mobilizar.